Eta gaur ostirala izan da, lehen aipatu dugun bezala, gai alaiagoak hautatu ditugu, gaurko gure elkarrizketan, Karrikiri elkartetik, Goreti Beunza berriro ere, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Berriz ere tokatu zaigu zurekin topatzea, gustora asko, duela nahikotxo, ez ginela elkartzen, ezta? Inoterik aurrean. Hori da, ilauterietako jantzi eta osagarriekin egin genuen ura. Beraz, ongi etorri berriz ere. Mila esker. Zurekin beti gai pozgarriak eta alaiak. Zer daukagu momentu honetan Karrikirin, zertan zabiltzate eta udaberria ja iristear dagoela, ze prestatu diguzue? Begira, udaberriari begira, antolatu dugu udaberriko pilulak, indar berritzeko solasaldiak. Udazkenean egin genuen pilula batzuk, antolatu genuen nola ikastaro batzuk, euskaraz erosaritzeko pilulak, eta orain udaberriari begira, bultzada emateko antolatu ditugu 3 hitzaldi. Hasten dira, hasiko dira martxoaren 28an, Garikoitz Goikoetxearekin, jarrituko dugu apirilaren 6an Lorea Agirrerekin, eta 7an Jon Alonsorekin. Horiek guztiak Karrikirin bertan egingo dira, batzutan Kondestable Jauregiarekin ere... Batzutan Kondestableen egin izan ditugu hainbat gauz. Baina kasu honetan, oraingoan egingo ditugu Karrikirin. 28an hitzaldia izanen da, liburu aurkezpena, euskara, esango dizuet oraintxe bertan, euskara irabazteko bidean liburua aurkeztuko digu Garikoitzek, Berriako kazetaria da. Eta Lorea Agirreren hitzaldia ere izanen da Karrikirin, arratsaldeko 7etan. Bere hitzaldiaren titulua irakurriko dut. Bagara nor, korrikako mezuak gorde duena, duela 2 urte Bilbon irakurritako testuaren inguruan, azalduko digu pixkat gehiago. Hausnarketa antzeko bat edo? Luzatuko digu, bertan irakurritako testua, eta pixkat aitzaki moduan egin dugu, zen 9an korrika Iruñan bukatzen da. Badakigu hori, ez? Hori badakigu. Entzun dugu. Bai, pixkat. Martxoaren 19an Urepeletik abiatu zen korrika. Herriz herri, euskararen lurraldea marraztuz. Ongi etorri korrika! Gora korrika! Gora aeka! Biba zuek! Auzia ez da izan ala ez izan. Kontua ekitea da. Eta nor izatea. Herri hau euskaraz eta euskaratik arnas berriz sortu, bersortu eta boteretzeko. Eta nor izatea euska aldunduz guztiok boteretuko gaituen herri bat sortzeko. Izatea ekitea da. Egiten garena gara. Biba gu!
Pues hori, emanen digu hitzaldia. Eta 7an, Jon Alonsok umore gisa pixka batekin, eta bere erregistro horretan, ez? Jon Alonso Iruñeko idazlea, oso ospetsua. Eta Karrikiriko bazkidea. Baita ere, aipatu diazula, garrantzitsua ere. Laguntzailea, Hori da. hor aritzen da gurekin lanean, hainbatetan. Bere izenburua da, ibilbide literario izango da, ez? Eta izenburua da Txakolina Iruñeko edaria zenean. Bai, pixka bitxia, umore puntu batekin. Eta Karrikirin hasiko da, baina gero Iruña barna ibiliko dira. Ze polita. Bai. Ea nola justifikatzen duen, ez? Txakolina ere hemengoa zela. Bai, kuriositatea dut, nik ere. Bai, kuriosoa gaia. Hori aprilaren 7an eta Lorea 6an. Beraz, korrikarako ere motorra berotzen joateko, ez da? Aste polita hori, ez? Bai, udaberriko pilulak, ea indarrak hartzen ditugun, eta gero ja jarrituko ditugu hainbat ikastaroekin, aurrekoan bezala, eta bai. Oso, Karrikiriko dendan, hortxe giro goxoa, ez baita oso handia, beraz hor berotasunez, ez? Gure artikulu guztien tartean. Ezagutuko duzu denda, bakiz ez dela oso handia, baina badauka bere xarma, ez? Orduan, atzeko partean jarriko ditugu izlariak, eta gero utziko dugu tarte bat entzuleen dako, eta hurbiltzen den jendearen dako, ez? Finean. Oso ongi. Horretaz gain, hilabetero boletina publikatzen duzue, gaurkoan ere hilabete hontakoa ekarri diguzu, martxokoa. Ze dakar, aurtengo ez, hilabete honetako boletinak? Bueno, boletina honek izaten du beti estruktura bera. Azalan jartzen dugu elkartearen inguruan hainbat berri, edo Iruñan gertatzen ari diren, pilpilean dauden hainbat berri. Kasu honetan jarri dugu gure agenda, batez ere, udaberriko pilulak. Egia da jarri genuela martxoaren 23rako beste hitzaldi bat, azkenean agendak dela eta atzera bota dugu, beste batean egingo dugu, Mario Zapatarekin. Programatzearen kontu hori, ezta? Bai, bakigu nolakoak diren. Bueno, azkenean egingo dugu aurrerago, egingo dugu, beste data batean, Mario Zapatarena. Hemen adierazten dugu martxoaren 28an Garikoitz, Lorea, Jon, eta bazkidetza kanpainan ari garela, oraindik, hemen jarri dugu informazio pixko bat. Gero, irekitzen dugu karrika eta agenda ikusten alda. Nahi baduzu, jarriko dugu kamerari begira, agenda potoloa, zuk esan diazu laburra zela, baina nahikotxo gauza agertzen dira hementxe, bestela online bidez ere ikus daiteke agenda, ezta? Bai, gure webunean, karrikiri.eu zen, badago atal bat, agenda atala. Antzezlan eder baten iragarkia hementxe, ezta? Frankoren bilobari gutuna. Oso gomendagarria gainera. Hori da, komentatu diazuzuk ikusi duzula, gaurako? Bai, Donostin egon nintzen eta oso polita iruditu zitzaidan, bai. Unkigarria ere. Bai, gai potoloa eta zaila, ez? Bai, bino oso polita. Egia esan da, jende piloa bildu ginen, eta momentu batean nabaitzen duzu, zakit, hola, azala, zuitxutxipoio, ez? Bai, den hori ukitzen digun gaia delako, ez? Hortxe ere data batzuk, antzazuen hori ikusteko. Gure agenda pertsonala eta gero, Karrikiriko agenda, eta gero bertsozalen elkarteko bertsolari txapelketa, ez? Nafarroko bertsolari txapelketa, finala 8an da, apirilaren 8an, gero 9an korrika. Hori ere jartzen saiatu gara, gero jartzen dugu beti elkarrizketa bat, hilabete honetan Iñaki Sagardoiri, Superbiolak novela grafikoaren inguruan egin diogu elkarrizketa, orain biltzen ari diren diru pixkat, gero komikia egiteko, finantziazio orain aurkeztu omen dute teaser antzeko bat, ez? Komiki horrena, eta hori finantzatzeko, polita da, ez? Modu hori, dirua lortzeko modu, beste modu bat, ez? Hori da, indute komiki txiki bat, 6 eurotan saltzen da, eta diru horrekin finantziatzen dute, edo diru horrek laguntzen du komikia gero egiten. Orduan, hasiko dira ja laizter. Morentin herriaren inguruko komiki bat, ez? Bai. O bertan kokatua gutxienez. Bai, hori da. Duela gutxi Iñaki, Mikel eta Aitor han egon ziren, hiruak. Osongi. Gero jarritzen dugu Zaldieroaren komikiarekin, beti hilabetero zer jartzen digu, bakizu bere humore puntu horrekin. Eta jartzen dugu ere komunikabideetan irakurritako artikulu interesgarri bat.
Kasu honetan argiakoa, Bai, ezta? kasu honetan argiakoa, Iñaki Martinez de Lunak idatzitako lubakietatik Maira. Eta bukatzeko atzeko partean, beti gomendatzen ditugu 2 liburu eta 2 diska. Eta dendaren inguruan informazio txiki bat, ze produktu dauden, berriak, eta bar. Udaberriari begira, arropa kontuetan, baita liburu eta ezakit zer aipagarri dagoen? Ba, liburuetan Euskara irabazteko bidean liburua jarri dugu, gero Jose Asurmendiren hizkuntza nazioa eta estatua ere, justo iritsi berri zitzaigun hilabete hasieran, otsaile bukaeran, eta 2 diska. Eta dendan arroparen inguruan iritsi zaigu Onjo, eta Punto, Kot, Luei, hainbat arropa, bai. Ja, gonak eta maukamotzak eta holako... Iruñan ere batzutan eguzkia ateratzen delako, ezta? Gaur adibidez. Gaur egun polita da, ez? Bai, terrazan egoteko ere arratsaldean eta gero potetxo batzuk alde zaharretik. Oso ongi. Asteburuan eguraldi ona egingo du beraz, ere karrikiritik konpra batzuk egiteko hori da. Aukera polita. Bisitatxoa karrikiri dendatik egin eta zer hartu. Oso ongi. Boletina irakurtzeko edo eskuratzeko zer egin beharko genuke? Bulegoa abildua karrikiri.eusera idatzi eta PDF-ez bidaltzen dugu, edo paperez jaso nahi dutenendako, bere email horretara bere helbidea bidali, eta hilabetero papera prestatzen dugu, berri papera bidaltzen dugu, eta listo. Gogoraraziko dugu bazkide egiteko garaiz gaudela oraindik, ezta? Bai. Suposatzen dut agian bazkideek jasoko dutela. Bai, bazkideek beti paperean jasotzen dute, beraik esaten badute PDF-ez nahiago dutela, PDF-ez, baina printzipioz paperean, eta bazkide egiteko gauza bera, nirekin harremanetan jarri, dokumentu bat bete, eta listo, gero karrika jasoko dute, dendako berapenak ere, barneko informazioa beti ere iristen zaie, eta agendaren inguruan antolatzen ditugun gauzen berri ere bidaltzen dizkiegu bere emailera, eta bar. Oso ongi, argi eta garbi, Goreti. Bai. Mila esker berriz ere, kontatuko diguzu agian korrika eta gero, ez dakit, hortxe horrengo astean, aste horretan ibiliko zarelako topera, seguraski. Bai, ziurrenik bai. Nafarroako bertso txapelketaren finala, hitzaldiak aste horretan, eta korrikaren iritsiera, Iruñera. Ez dakit noizbait bizi duzun, baina oso egun polita izaten da, eta hunkigarria. Beraz, handik ibiliko gara, ezta? Elkar ikusiko dugu. Oso ongi. Eskerrik asko berriz ere, asteburu ona izan. Berdin. Eta beste bat arte. Vale. Agur. Aio.